Maruri jatabe Bilboko hiribildutik hiru legoara eta Mungiakotik legoa erdira edo dago kokatuta. Gernikako batzar nagusietan dauka botoa, Oñaztarren bandokoa izan zen eta bere bigarren izenarekin lotutako jata mendiko mendebaldeko magalaren babeslea da. Antzina, 61 etxeko parrokia izan zen, jaunartzeko 350 lagun bizi ziren bertan, eta burdinola, taberna eta 6 errota zituen. Gaur egun ere, oso udalerri lasaia da, eta 1000 inguru biztanle ditu herrigune zehaztu gabeko landa azalera zabalean sakabanatuta. Horrelako udalerrian, nola lortu hazkuntza antolatu bezain jasangarria Maruri jatabeko biztanlei zerbitzu eta azpiegitura egokiak eskaintzeko? Maruri jatabeko udalak 2003an hasi zen agenda garatzen. Handik aurrera hainbat ekintza egin doguz, adibidez energia arloan. Herri osoan ikus ditzakegu hainbat kale argi fotovoltaiko ezberdin. Energia berriztagarrien aldeko apustua oso sendoa izan zelako. Aldi berean eta auzoen arteko konexioa errazteko hainbat espaloi eta bidegorri egokitu egin dira. Energia berriztagarriaren aldeko apostua argia da. Sistema fotovoltaikoak jarri direlako argi publikoetan. Hala ere, beste neurri berritzaile eta eraginkor batzuk ere ezarri dira energiaren arloan. Esate baterako, kontsultategi berria eraikitzean, energia garbiko azpiegiturak erabili dira energiaren kontsumoak gutxienekoak izateko. 12 auzoko udalerri honetan, lotuneak eta mugikortasuna oso garrantzitsuak dira, eta Maruri jatabek lan bikaina egin du arlo horretan. Izan ere, landabideak hobeto ditu, espaloiak zein bidegorriak eraikitzean eta autobus geltokien alboan aparkaleko alternatiboak sortzean. Bizkaiko kokaleku ederronek behar besteko aitorpena jaso du Europako hiri eta herri jasangarrien laugarren konferentzian zehaztutako jasangarritasunari eta helburuei begira izandako lorpen eta aurrerapenengatik. Alborgeko konpromiso ezagunez ari gara hain zuzen ere. Horretarako abian jarritako ekimenen kalitatea balioitsi da jasangarritasunaren aldetik lurralde, ingurumen, gizarte eta ekonomia arloko faktoreak kontuan hartuta. Ekimen guztiek gainera ezaugarri bereizgarri berbera dute. Inguruko naturaren, bertako aire paregabearen eta Maruri jatabek bere izenean daraman jata mendimaitearen errespetua.